Gaur elkarrizketa eta lan berri batekin gatoz. Bera, Barakaldotarra da, emakumea eta musikaria. Honezkero, zuetako batzuek agian asmatu duzue. Gaur gurekin Iratxe Mugire. Zabaldu belarriak beraz eta altza volumena. Arta jorran baino jantzan beti hobeto. Eta 77. atala esan bezala eta iragarri bezala, gaur Iratxe Mugire etorri zaigu gure Artajorran saiora. Neguan kaleratu zuen bere lehenengo lan luzea, lehenengo estudioko lana, La piel transparente izenekoa, autoprodukzioa dena. Alanda guztiz ere, aipatu beharko genuke 2008an, maketa atera zuela, Iniz Fodla izenekoa, eta ordutik iaia 10 hamarkada pasadela. 10 urte hauetan Iratxe hala ere ez da geldirik egon. Eta hauxe duzue La piel transparente, hau denbora guzti horren emaitza. Gaur gurekin Iratxe Mugire. Arratsaldeon entzuleok, Bilbo Hiria irratia entzuten zabiltzate FM-ko 96.0an eta bilbohiria.eus atarian. Arrosa Sareko irratiei esker ere, Arrosa Sareko webgunean gure programazioa jarraitu ahal izango duzue Euskal Herriko hainbat txokotatik. Gaur elkarrizketa berezi bat dakargu ona, neska da bera, Iratxe Mugire, eta bere lehenengo lana kaleratu du, La piel transparente izenekoa, eta aipatu beharrekoa da, berak bi hizkuntza nazten dituela bere kantuetan, erdera eta euskera, gutxi gora bera kopuru 50-50, erdibana eginda, euskeraz eta erderaz, eta bera Barakaldotarra da. De Barakaldo Jolín, esaten da, ez da, Iratxe? Hori da. Esan dugu Barakaldotarra eta bi hizkuntzatan eta musika. Bueno, Iratxe, zer da zuretzat musika? Hemen aipatzen duzu zuretzat hau, diskoa grabatuta dagoela 2016ko urtarrila eta urria bitartean, baina bidaia luze baten ondorioa dela dinozu. Zein da zure harremana musikarekin? Musika berez irtetzen da, eta nik uste behar dudala. Nere bizitzan dago, badago, gauza basikoak dauden bezala, ez da? Nire irtetzen zait, eta nik konturatu barik abesten dut beste gauza batzuk egin bitartean, eta batzutan konposatzen noa kaletik agian, eta hitz horiek harrapatu behar ditut non baiten, ez? Eta, bidai luzea, esaten dute, hau bai dela lehenengo lan, ekoizpen honekin, ekoizpen handi batekin, baina nire lehenengo lana izan zen 2002an, Iniz Fodla, diskoa izan zen lan luzea zalako, baina
bueno, nik maketa esaten nion momentu horretan, ekoizpen gabeko zerbait izan zalako, eta orduan 2002an 17 urtekin hasi nintzen nire kabuz zuzenekoak eskaintzen, gitarra eta ahotsa, eta urte asko eman izan ditut zuzenekoak eskaintzen, bai bakarrik, bai talde batekin eta bai beste talde batzuei laguntzen, estudio lanak egiten beste jendeari laguntzen baita, eta batez ere momentu aproposa bilatzen lan hau egiteko, la piel transparente hau grabatzeko. Eta hasi ginen lan honekin 2013an erabaki nun ja ezin nuela gehiago itxaron, eta Pedro de la Osa gitarra jolearekin elkartu nintzen, nik banitun nik egindako abesti batzuk aukeratu genitun proiektu honetan sartzeko, beste 1000 geratu dira etxean, esperoan, beste proiektu batzuetan sartzeko, horiek aukeratu genituen, eta orduan hasi ginen bigarren gitarraren konponketak asmatzen. Eta egin genuen astiro, mimoa handiz, eta ja 2016an zehar grabatu izan dugu disko hau. Musikaz aparte beste lanbiderik edo baduzu edo honetara dedikatzen zara osorik? Bai, noski beste lanbide bat dudala, niri jaten ematen didana, eta musikari jaten ematen diona, zeren noski autoekoizpenak daukana da autoekoiztu behar dana, eta ekoizpen batek inbertsio bat behar du. Jende askok lan egiten du normalean disko batean, eta hemen musikarioz aparte, alde batetik lan handia izan da grabaketarena, noski Bilbon Boluetako Euridia estudioetan, Ibon Larruzearekin, hori ordaindu egin behar da web horria, diseinua, ilustrazioak, bideoak, dana ordaindu egin behar da. Orduan, niretzako hau da nere bidea ez dut planteatzen, badakite hau egingo dudala, hau egin behar dudala, baina horrek diru eskatzen du, eta nik beste lanbide bat daukat. Bizializateko, nik jateko, eta nire haurtxo musikal honek bizializateko baita ere. Autoproduzioa aipatu duzu, gaur egun joera hori da, kasurik gehienetan, deskartatu egin duzu sigilu batekin lan egitea? 2002an Inisfodola grabatu nuenean, oso gaztetxo nintzen, 17 urte nituen, eta noski adin horrekin ez dakizu oso ondo zelan funtzionatzen duen gauzak, bidali nun disketxe baten batera, eta pentsatuta momentu hortan norbait fitxatzen zintuela edo ez. Urteak pasa dira, eta ja ez dut beste modu baten planteatzen. Zeren autoekoizpenak daukana da zuk mantentzen duzula zeure erabakien kontrola, zeure obraren kontrola, kontratu baten sinatzen duzulako beste norbait dela zeure lanaren jabez da. Eta agian hori egia da, beste batek ekoiztu bazaitu, baina nire kasuan nik ekoiztu dut dana, itxaron behar izan dut hainbeste urte momentu aproposa bilatzeko, momentu aproposa bat denbora aldetik, diru aldetik, jende aldetik, nork lagundu lan honetan. Orduen, ikusten dut lan hau nirea dela, nik ordaindu dudala nire soldatarekin, eta orduan berez izan da, berez pentsatu izan dut hori egitea. Orduan autoekoizpena bai da tendentzia esaten duzun moduan alde batetik jende askok ez daukalako beste modurik, gauzak ez direlako aspaldi bezala, orain dela 20 edo 30 urte bezala, disketxeak ja ez dute edonor fitxatzen, alde batetik hori, eta gero baita jende, musikan kontsolidatuak daudenak, eta disketxe askorekin lan asko sinatu dituztenak, nik uste ja heldu direla momentu batera, non ikusi duten gai direla euren lanak ekoizteko, eta konturatu direla jabe izan behar dutela euren lanaz, ezta? Orduan batez ere hori da kontua, autoekoiztea, gogorra da. Gogorra da, ez baldin bazara benetan kontsolidatua, baina badaukan fruitua eskaintzen dizune lehenengo saria dela
ez diozula zeure obra ematen inori. Zurea dala hasieratik bukaera arte. Bueno, nena aipatu duzu lan honen grabazioan parte hartu duen Pedro de la Osa. Bueno, zergatik, Pedro, berak parte hartze handia du, gitarrez gain, bajua, mandolina, arpa, perkusioak. Zergatik aukeratu duzu. Pedro, Orker Espanagok Gris Perla taldeko... Bai, Pedroren karrera luzea gehiago, bueno, bai, luzea da, eta ezagutzen dana da rock eta rock gogorra. Bai. Ze Pedro egon da Gris Perla, Parabellum, MDH, Bulldozer bezalako taldeetan. Bai. Eta, bueno, antza ez daukazer ikusirik Eta zer nire egiten du musikarekin. Claro, baina gero Pedro, bueno, denetarik jotzen du, eta, bueno, gaitasun handiak ditu konposatzeko eta mota askotako musika jotzeko gitarran. Eta, bueno, gurutzatu zen ere bidean lutierra dalako, bere tailerra dauka Sistaon. Bai, nik uste Euskal Herri erdiak eramaten dizkiola berari gitarrak eta basuak. Eta, bueno, baitan ere nik eramaten dizkion ere gitarrak, eta momentu baten komentatu nion 2013an hasi behar nintzala disko hau ja azkenik ekoizten. Eta, bueno, hasi zan apurka laguntza eskaintzen, eta azkenean, hori nire ondoan jarri zan disko honen proiektua egiteko. Eta implikatu da horretan. Bai, dinotu dan bezala, hori nik dituna abestiak. Gitarra eta hotsa, nik konposatzen dudan bezala, nik etxean egiten dute lan guztia, abestia bukatu arte, eta abesti bat bukatua dagoenean, niretzako historio hori ja osorik dagoenean, ja aurkezten diot beste norbaiti, ez? Bai. Bueno, abestiak horiek eginda zeuden, Pedro ezagutu, Pedro lanean hasi, baino askoz lehenago. Eta orduan, aukeratu genituen. Eta hori da, eta seginen konponketak egiten, bere bigarren gitarrarako konponketak. Gero epatu beharrekoak dira, Josu Korkostegi eta Xabi Fernandez, Meretzi Primavera Rocken bajua eta bateria sartu dutena, korte batean bakarrik. Formatu zuzenean orain arte behintzat, ikusi zaitugu bikote moduan, bandarik edo zuzenekoetan eramango duzu, ala beti... Zuzenekoetan aritzen gara normalean 2 edo 3 batzutan, adibidez, igande honetan, Barakaldo antzokian, lagunduko digu Xabi Fernandezek, basuan, eta hori ni gitarra eta hotsa, Pedro de la Osa gitarra, Xabi basua, eta askotan joaten gara, Pedro eta biok. Aipatu duzuna bestian, Meretzi Primavera Rock, hori da Meretzi Primavera originalaren bertsioa. Meretzi Primavera originala badauka rumba kutsu bat, eta horren konpoketak egiten ari ginenean, Pedrok esaten zidan, iratzenik badakite abesti hau zure buruan rumba historia bat dala, bueno, ez da rumba utxa, baina badauka kutsu bat, eta esaten zidan, nik badakit holan dagoela zure buruan, baina jakizu nere buruan rock dela. Zeren rock struktura dauka, eta jo, eski oso ondo dago. Bai, nik zure buruan dagoen ez dut entzuten da. Oso ondo dago, eta probatuko dugu egiten da. Bale, aurrera. Eta orduan nahastu genituen Josu Korkostegi, Parabellum taldeko bateria, eta Xabi Fernandez, Shakespeare taldeko basua, eta hor lagundu ziguten, eta oso ondo egon zan, bigarren bertsio hori sartzea bonustrak bezala, gainera bideoa grabatu genuen estudioan, eta niri roka gustatzen zait, eta benetan ikusten dudala neure burua beste urrengo lan baten rock egiten, lasai asko, eta orduan bai, berezia izan da, eta posgarra izan da hau egin alizatea disko honetan, Pedrok esaten zuen bezala, jakiteko jendeak ez dugula rock egiten proiektu honetan, ez dugulako nahi, baina aldo gula egin, ezta? Eta, momentuz disko hau aurkezteko zuzenekoetan, joango gara 2 edo 3, esan dizudan bezala, batez ere rock abestia bakarra dalako. Disko honetan, baina ez dakit, geroan auskalo, nik bai pozarren egingo nukela rock, lasai asko. Iratxe, lehenengo korte bat entzuteko sasoia heldu da, aukeratu eizu zeuk, kanta bat. Aukeratuko dut, justo Meretzi Primavera Rock, horretaz hitz egiten egon garela. Vale, pues Meretzi Primavera Rock,
zein bertsino, akustikoa la bateria duna. Rock, bestea da Emeretzi Rock, Primavera, eta bai, Emeretzi zurea Primavera rock da. Vale, hori entzungo Bonus track. duguna, Emeretzi Primavera Rock, Iratxe Mugireren azken lanetik, La piel transparente, osatu duena, Pedro de la Osa, Josu Korkostegi eta Xabi Fernandezekin batera. Emeretzi urtetako tristura berriekin deskuritzen zazora garria eta similatzen zezaia nasimilatu ezean ze tristea den hau guztia. Diario berri bat asigura dut aurreko ezerekin zer ikusirik ez duena zubarik adibidez zubarik adibidez Ismaelen doinua zaurietan atzen bada barriro abestu gurut barriro zure hitzala sartxe guzkitzu diren urtarri egunetan hilabete askoren ostean gure munduaren katastrofearen nere hitzegokien eskemaren bila zure erbestea zure hautsa bilatuz beste logelatan diario berri bat asigura du aurrekoari guztiak lotzen dizkidana. Primavera, ez da horreko bezala, barriro ez dago gerrari, ez dut egunkaririk itxi, daundarrak garbi daude, beti moduan. Aurten ez zaretorriko Bilbora bizitan, da zelako diren gauza, enin duzun topatukoan. Diario berri bat asigura zure kontraesana aurtengo primaveran elurrak estaltzen du regenda katedrala da nire leiotik Emeretzi urtetako tristura berriak engainatzen ikasten Emeretzi primavera zioingo plazara horrek Emeretzi primavera. Urtetako tristura berriekin deskubritzen zazora garria eta similatzen zezaia da similatu ezean ze tristea den hau guztia. Diario berri bat asigura dut ez dut barkamenik nahi ez dut barkamenik behar ez badan nirean neure buruari barkamenik behar ez du ez du. Emeretzi Primavera Rock entzun dugu Iratxe Mugireren azken lanetik, bertsio rockeroan, baju eta bateria eta guzti, alanda guztiz ere esan beharra diskoa bere osotasunean akustikoa dela, ez duela sekzio ritmikorik, Pedro de la Rosaren gitarra eta Iratxe Mugireren gitarra eta ahotsa entzungo dituzu eta beste arreglu asko. Eta hemen txegaude Iratxerekin azken lan honetaz berbetan, La piel transparente, elebiduna, esan dugu, eta, bueno, Iratxe aipatu dugu, Bilbon, garbatu duzula, Euridia estudioetan,
Ibon Larrusearekin. Nolako izan da grabazio prozesua? Zuzenean grabatu duzue dana, ala atalka. Ahotsa eta gitarra... Atalka grabatu Atalka dugu. egin Bai, oso luzea izan da, grabaketa prozesua, bueno, bai, batez ere... Urtarriletik urrira arte, bai, 2016an. Astiro. Astiro, alde batetik esan bezala, bueno, guke astelenetik ostiralera lan egiten dugulako, gure lanbidea daukagulako, eta orduan, denbora libre guztia aprobetsatzen genuelako lan egiteko, estudioan lan egiteko. Orduan, bueno, luzea izan da, gogorra izan da, baita, bueno, ordu asko sartu behar zirelako, nik baita lehen esan bezala, bueno, beste denbora pasa izan dut, disko hau grabatu nahian, oso hori mimo handiz, kontu handiz grabatu nahi nuela, eta bai egia da baita ni nahiko perfekzionista nazela, eta gauzak nahi ditudala horrela eta horrela, ez da? Eta, bueno, bai atalka grabatu dugu, esan behar dizut, lehen esan duzula bi gitarrak eta hotsa, abesti batzuk diskoan, badoaz bakarrik bi gitarra eta hotsa, adibidez hotz edo amodino, baina beste askori sartu diogu basua, perkusioren bat, detailetsuren bat, baina saiatu izan gara detaile horiek nahiko sutilak izaten, gero zuzenekoetan ez botatzeko asko faltan. Apropos egin dugu formatu hori diskoan, zen ere lehenengo ideia, proiektuarekin hasi nintzenean, nire lehenengo ideia izan zen askoz gehiago instrumentatzea, instrumentu gehiago sartzea, eta, bueno, bueltatxo bat eman genione ideia horri, bueltatzeko apur bat, adibidez, Silvio Rodríguez, Pablo Milanes eta olakoen tokira, zeintzuek ahots eta gitarra batekin dana betetzen zuten, ez duzu eser somatzen faltan. Buelta hori eman genion eta elementu gutxiago sartu genituen diskoan, nik hasieran pentsatutakoak baino, batez ere, zuzenekoak diskoari fidelagoak izan zitezen. Hori da, eta orduan, horrek baita lan handia eman zigune, konponketak eraikitzerako orduan, saiatu izan ginelako, elementu gutxikin, baliatu alizateko, elementu gutxi horiek kalitate handikoak izaten. Eta bai konponketak konposatzerakoan, eta bai grabatzerakoan, horrek lan handiagoa eskatzen du. Gero, baita lan handiagoa eskatu du akustiko bat grabatzea, rock edo pop grabatzea, baino askoz ere zailagoa dalako, soinu aldetik, kanpotik ikusita errazagoa dirudi elementu gutxiago direlako, baina elementu horiek isiltasuna eskatzen dute. Hau da, gitarrak ez doazela kabletik, soinua, ez doala lineatik, baizik mikro potente batek hartzen duela, gitarraren ahotik, gitarraren mastilletik, eta soinu guztiak entzuten dira. Engainatzea asko zailagoa da. Tripa bat. Eraikinaren beste aldean gertatzen den ez dakiz zer. Eta orduan, batzutan gertatu izan zitzaigun, momentua proposa esala gure aldetik gu oso kontzentratuta egotea eta beste zarate bat egotea ez dakit nondik. Eta ni konturatu naiz, guztio konturatu gara, ez da? Akustiko bat grabatzea askoz ere lan gehiago eskatzen duela. Eta gero, Ibon Larruseari eskatu nionean lan hau grabatzeko, gauza eder bat izan da, harrapatu zuela geure ideia. Eta bai asko posten nau, lortu dugula, lan gogorraren ostean, lortu dugula soinu garbi hori harrapatzea, eta posten nauen norbaitek esaten didanean, soinu honek soinu hau bueltatzen dela aspaldiko grabaketen soinura. Ez da? Ez dela erraza, erraza dirudi, hori da apur baten gainua, hau entzuten dozunean, dirudi gu kantatzen gaudela zuri ondoan, diskoa entzuten dozunean, eta batean grabatu dugula. Eta hori da, hori seinale ona da.
baina horren atzetik lan asko Lan da. handia, Orduan grabaketa luzea izan da, batzutan gogorra izan da, ordu asko sartu behar izan ditugulako geure ordu libretan, astelenetik ostiralera lanean, eta gero zapatu eta domeka lanean, eta gero asteleenean lanera bueltan, eta holan denbora askotan nik orain flipatzen dut, asteburu baten egun bat libre dudanean, Libre daukat. naturara joateko, Bai. zenbat denbora, Bai. holako egun libre bat izan barik. Bai. Baina, oso pozik geratu naiz azkeneko emaitzarekin benetan merezi izan du lan handi honek. Kantak sortzerakoan Iratxe testuetatik abiatzen zara, ala lehenengo musika sortzen duzu? Bitu bi bide egin ditzaket. Aldi berean musika eta testua sortzea, edo testutik abiatzea. Ia inoiz ez naiz abiatzen musika batetik. Normalean idazten dudanean... Zuk idazten dituzu testu guztiak? Bai, nik idazten ditut testu guztiak eta musika baita. Gero, konponketak egiten ditugunean, bagian moztu dezakegu hemen eta hemen bi solo sartzeko, edo batzutan, olako pitin bat aldatu. Baina nik sortzen dut niretzako istorioa dana, ezta? Trobadore baten istorioa da, bai esaldiak, bai hitzak, eta bai musika. Zen niretzako musika hori ez da kasualitatea. Orduan, noiz baita eskatu izan didatenean, beitu Iratxe musika bat daukat, sartuko diozu letra, asko kostatzen zait, ezpada ezinezkoa egiten zaidala, zeren musika horrek badauka emozio bat, eta orduan nik kontatzen dudana, emozio horrekin joan behar da, eta agian kontatzen dudana ez doa musika horren emozioarekin, ez? Edo historioarekin. Orduan nik beti idazten dut zerbait kontatu behar dudanean, zerbait nire barruan dagoenean kolpeka kalera ateratzeko, eta momentu eta hitz baterako egiten dudan musika, ez da kasualidadea dinot, zeren hitz bakoitzak bere musika eskatzen du. Zer kontatzen ari naizen momentu horretan, igual abestiaren estrukturarekin jarraitzeko eskatzen dit akorde hau eta melodia hau, baina nik esaten dut eske hitz hau, ezin dezaket esan modu honetan, esan behar dut indarrez, edo esan behar dut susurlaka, edo esan behar dut beste modu hontan. Edo tono menor batean. Eta hori da, segun ze hitz, eta Bai. segun ze esaldi kontatzen ari nazen momentu horretan, aldatu behar dut alan eskatzen dudalako. Eta ez dut nahi nire abestiek izatea horrek baita zailtzen du lana, konponketak egiterakoan, Pedro zoratu egin da, hasieran ikasteko nire abestiak errazak diruditelako baita, baina estruktura ez dalako beti bardina. Baina modu horretan ni eskapatzen naiz estruktura itxi batetik, eta zerk irabazten du, zer kontatu nahi dudan, eta nola kontatzen dudan, beti ere bilatzen arima jartzea hitz bakoitzean eta melodia bakoitzean, hori da benetan bilatzen dudana. Nik barruan daukadana, alik eta fidelen islatzea abesten dudanean. Sasoi batean, Santurtzin sortu zan Sarama, Gasteizen sortu zan ertzainak. Ez da konparazio bat egiteko, baina, zu Barakaldotarra zara, Bai. Ez dakit paraleloak diren kasuak, baina, Barakaldotarra zara erabaki dozu bi hizkuntzatan egitea, euskeraz eta erderaz. Erabaki zenezaken inglesez egitea, edo dena euskeraz, edo dena erderaz. Zergatik hartu dozu, suposatzen dut, erabaki konstiente bat dala hau. Esan behar dut, diskoan erdia dala euskaraz, beste erdia gazteleraz, eta besti bat dagoela galegoz. Da eta ez da konstientea. Gertatzen dana da, ni neure eguneroko bizitzan euskaraz eta gazteleraz bizi naizela. Euskeraz ikasi osuzuk? Bai. Dereduan. Dereduan ikasi dut, bai. Bai, familia, aitaren partetik aitit eta mama euskaldunak, eta amaren partetik Kordobakoak. Bai, horrezan behar da. Horiek dira, bai, diskoan... A Carmen y Paco, mi sangre cordobesa. Hori da, bai, aiei dedikatu diet disko hau, eta, hemen agertzen da Unaizokoren ilustrazio oso eder batekin, disko fisikoan, digipakean. Bai. Oie dira Carmen y Paco. Eta, bai, ni erdi
Euskaldun zarra naiz, baina eskolan, batez ere eskolan ikasitakoa, txikitan. Eta bai, nire eguneroko bizitzan egon dira euskara eta gaztelera, abestiak idazten hasi nintzenean, errazago idazten nuen euskaraz, bai prosa eta bai abestiak, hori 12 urtekin hasi nintzenean, eta gero, purka-purka hasi zan gaztelera gehiago sartzen ere nire bizitzan, batez ere bizitza emozionalean, eta hasi ziren abestiak ere ataratzen gazteleraz. Nire lehenengo lanean, bakarrik, momentu hartan uste dut bakarrik nituela euskaraz abestiak, eta gero, abestiak bi hizkuntzetan eta gero 3. hizkuntza baten irten ahala, zelan ez sartu guztiak disko baten, zeren konstientea dana da aukera hau disko baten guztiak sartzea. Hau da, ez da konstientea, ez da konstiente, nik ez dut erabakitzen hau euskaraz egingo dut, hau gazteleraz egingo dut. Irtetzen zait modu horretan, irtetzen zait hizkuntza baten, abesti bat, modu horretan bizitzen ari nazelako bizipen hori, ezta? Baina gero bai dela konstientea sartzea guztiak batera diskonetan, zeren zergaitik ez, horrela bizi naiz, eta horrela bizi gara hemen, ezta? Eta, harmonia hori bada, eta abesti barkatu hizkuntza guzti horiek, badukate tokian ere bihotzean, maite ditut hitzak hizkuntza guzti horietan, ez? Eta bai, alan da nire bizitza eta askoren bizitza, gaur. Bai, eta galegos, esan duzu bat, amodiño, izenekoa. Amodiño. Galegos zergatik? Denboraldi baten, galegoa ere egon zalako nire eguneroko bizitzan, urte batzutan, bai. eta erraz irtetzen zalako momentu horretan, orain ez nuke galegoz idatziko, ez dagoelako ja nire eguneroko bizitzan, baina momentu horretan, eta beste abestiren bat ere badukat galegoz, oraindik ez dudana grabatu, bai. Baina hor dago baita. Beratxe, beste kortetxo bat entzungo dugu. Zeuk aukeratu eta zaiguzu, testuak zer dinon, zer buruzkoa den kantua. Entzungo dugu La piel transparente, dalako diskonen izena, eta abestian esaten dut, y se hizo materia la piel transparente, y se hicieron carne mis líneas de fuego. Eta niretzako hori alde batetik da ametsa materia egitea, ez da? Edo zein amets, edo zein nahi izandako, desiratutako zerbait, hainbat arlotan, ez da? Eta niretzako, La piel transparente izenburua izatea disko honek gauza asko esan nahi ditu, eta esan nahi du batez ere que se ha hecho materia. Azkenik hainbeste urtetan bilatu eta gero azkenian lortu dudala eta materia bihurtu dudala. Hori entzungo duguna, La piel transparente, Iratxe Mugireren azken lanetik izenburu berbera daramana eta aski esanguratsua dena. La piel transparente, Iratxe Mugire. Declaro a mi eterna adolescente, indefensa ante la pasión no consumada y una cama culposa y recatada nos devuelve esta historia latente, nos devuelve esta historia latente, nos devuelve esta historia latente. Guardamos una espina en las entrañas y enterramos un cordón umbilical que mi tierra con cariño maternal acunó, porque la sangre no engaña y al calor de las raíces sigue latiendo, entre raíces que ando removiendo. Y se hizo materia la piel transparente y se hicieron carne mis líneas de fuego, y tembló la tierra con vísceras y espinas y silencios, y tembló la tierra manoseando mis cimientos. Y
me das a beber de tus labios cada tacto antiguo, cada fotograma, desde la esquina misma de mi cama hasta el día en que fuimos niños sabios, hasta el día en que fuimos niños sabios, luz en la noche de nuestros niños, niños sabios. Y me dices que suena convincente lo que después no te atreves a vivir. Animalito tembloroso empieza a huir. No hay perdón para quien no ama de frente. No hay perdón para quien no ama de frente. No hay perdón para quien no ama de frente. Y se hizo materia la piel transparente y se hicieron carne mis líneas de fuego y tembló la tierra con vísceras y espinas y silencios. Y tembló la tierra manoseando mis cimientos. Mi piel no entiende las formas de tu deseo, o tal vez sea tu exceso de control, pero me aterra que pase sin pena ni gloria este momento largamente deseado. Y si la vida trae lo nuestro a nuestros labios para besarlo y no lo besamos, dime qué es, dime qué es este amor. Y me aterra que pase sin pena ni gloria este momento largamente deseado. Y si la vida trae lo nuestro a nuestros labios para besarlo y no lo besamos, dime qué es, dime qué es, dime qué es, dime qué es, dime qué es este amor. Bota txurre eta hartu panderue. Hau da euskal musikaren txokoa. Artaiorran baino jantxan hobeto. Bilbo Hiria Irratia. La piel transparente entzun dugu, hementxe gaude Bilbo Hiria Irratian Iratxe Mugirerekin bere azken lana ezagutzen, esan dugun moduan izen berbera daramana, eta Pedro de la Osa gitarra jolearekin grabatu duena. Bueno, Iratxe, hitz egin dugu zure azken lan honen gora berez, zu ze zirkuitotan mugitzen zara, zein da zure zirkuitoa? Edo ze zirkuito topa dozu lan honekin? Hasi gara mugitzen, lehenengo kontzertua Durangoko azokan aurkeztu genuen diskoa, lehenengo kontzertua disko hau aurkezten izan zana Otxenean, eta hortik aurrera pasagara tabernetatik eta orain egon gara Buru Biokultur Elkartean, egon gara Doka Kafe Antzokian, Donostin, eta oin domeka honetan egongo gara Barakaldo Antzokian, arratsaldeko 7:00. Badakizkizu buruz kontzertu gehiago aurreran zeintzuk dauzkasun? Bai, agenda daukat, buruan daukat agenda, bai. Gero... Eta gero urrengo estiralean, 19an, Plateruenean egongo gara, Maider Zabalegirekin batera, 10:00 izango da, eta gero ja maiatza bukatzeko 20an Irurtzunen izango gara, Pikusar Euskal Txokoan. Eta zirkuito
zirkuitua alde batetik tabernak dira, eta beste alde batetik kulturetxe, txoko, areto txikiak. Areto txikiak, eta baita isiltasuna eta errespetu hori eskatzen dizutenak, disko akustiko bat behar den bezala aurkeztu ahal izateko. Bai, hori da geure zirkuitua. Bai. Diskoa non dago eskuragarri? Eskuragarri dago Elkar Megadendetan, eskuragarri dago baita Barakaldon Longplay, eta nire web horrian jartzen du salmenta puntuen zerrenda. Pedro de la Osak dauka bere lutier tailerrean baita eskuragai, eta gero baita niri korreo bat bidalita, web horrian dago dana, iratxemugire.com, niri korreo bat bidalita, baita korreoz bidali alditu diskoak, eta gero web horrian baita dago beti geure agenda, eta kontzertuetan beti daukagu diskoa. Ez dakit iratxe, badakizkizu zerak, datak, urrengo asteotako datak? Bai, urrengoa da, esan ditudanak. Igande honetan, maiatzak 14, Barakaldo antzokian, arratsaldeko 7:00. Gero, urrengo ostiralean, maiatzak 19, Plateruenean, Durangon, gaueko 10:00 Maider Zabalegirekin batera, Maider Zabalegi baino lehen, eta gero maiatzak 20 Pikusar Euskal Txokoan, Irurtzunen arratsaldeko 7:00 Nafarroan. Kontutxo bat utzi dugu aipatu barik, eta da aipatu duzu autorea, eta da diskoaren diseinua, bai? Diseinu polita eta ederra du, soila, oso sobrioa, baina ederra, noren ardura izan da, irudi polita hauek. Bai, gauza desberdinak aipatuko ditugu orduan, ze ilustratzailea izan da Unai Zoko, oso gomendagarria da. Krisalida bat ageri da hemen, ez? Bai, triptiko bat da, disko fisikoa, eta 3 aurpegi horietan egiten dugu prozesua nola tximeleta bat bere krisalidatik ataratzen dan. Orduan, la piel transparente hori irudikatu izan dugu krisalidan bertan, eta prozesu hori niretzako garrantzitsua den ideia bat, nik askotan sentitzen dudalako bizitza bakar batean, hainbeste aldiz hil eta jaiotzen garela, ez? Nire bizitzan behintzat nik ala sentitzen dut. Ala sedino baita ere Txuma Murugarrenek. Bai? Beitu, komentatu beharko dugu. Eta orduan, hitz egingo dut Txumarekin. Ilustrazioak Unai Zokorenak izan dira, argazkiak nire osaba batenak dira, Juan León, eta gero diseinua Kubetas, Raquel Sánchez beraren eskuan egonda diseinua, baita web horriaren diseinua. Orduan, jende askok ikusten duzun bezala, jende askok lan egin du historia honetan. Iratxe, ez dakit besterik aipatzeko edo utzi dugun, zeo zer esateko bi esker eta jarraituko dugu elkar ikusten. Bai, eskerrak zeuri. Eta asko jo. Mil esker, Isidro. Eta bukatzeko parkatu beste txobat entzungo dugu, ez da? Agurtzeko aukeratu zeuk, zein izango dan, eta... Venga, entzun dugu bat euskaraz eta bat gazteleraz, entzungo dugu Amodiño, galegos. Amodiño entzungo dugu, galegos, Iratxe Mugireren azken lanetik, La piel transparente. Eskerrik asko Iratxe eta ondo ibili. Zuri, besarka handi bat. Bai, bardin. Ir a Amodiño aprendendo a camiñar, a saber dar o paso como fan os neniños. Imos ir a Amodiño aprendendo a camiñar. Imos ir a Amodiño como a filliños da man. Canto quero te canto, canto medo me dá. Imos ir a Amodiño como a filliños da man. E cando tremo sei que intuín ben que non fai falla máis proba de quen es. E cando tremo sei que estou no certo
es camiño bo, es peito aberto. Imos ir a Modiño, só sei que o teu carón e pasiño a pasiño por unha vez, sen pensar en mellor. Imos ir a Modiño, só sei que o teu carón. Imos ir a Modiño, só sei que o teu carón. Imos ir a Modiño coma filliños da man. Canto quero te canto, canto medo me dá. Imos ir a Modiño coma filliños da man. Imos ir a Modiño coma filliños da man. E cando tremo sei que intuín ben que non fai falla máis pro de quen es. E cando tremo sei que estou no certo, es camiño bo, es peito aberto. E cando tremo sei que intuín ben que non fai falla máis proba de quen es. E cando tremo sei que estou no certo, es camiño bo, es peito aberto. E cando tremo sei que estou no certo, es camiño bo, es peito aberto.